Urteroko ohiturari jarraituz, ahoz aho ahozkotasunaren nazioarteko jaialdiak urrezko kalabazak banatu ditu Euskal Kontalarien Egunaren ekitaldien barnean. Yolanda Arrieta, Maite Franco eta Kontes Perla Dana Valentziako taldeari eskaini dizkiete aurtengo urrezko kalabazak. Ahozkotasunaren alde bai literaturan, bai kontaketan egindako bideagatik jaso du Yolanda Arrietak saria. Idazle arrazpozik agertu da emandako sariarekin. Kalabaza jasotzea, ez dakit txarra duguna izango den, baina nire kasuan oso ona, ze gainera urrezko kalabaza jaso dut. Eta bat batean etorri da eta bat ere usterik gabe. Eta ahozkotasunarekin lotuta egotea gainera ilusioa berezia egiten dit, niretzat beti izan dudan bezalaxe, lehenengo liburua ahotsa delako. Eta ahotsa berreskuratu beharra sentitzen dut, hor gainera ni sendatzen naiz, eta horren harira konturatzen naiz gainera, ahozkoa berreskuratzen duzunean, konturatzen zara, emakumeok ere betidanik izan dugula ahotsa, nahiz da isildua egon, ezta? Baina bai ahotsez kontatu ditugun gauza asko hor geratu dira, memoria isilean, historia ofizialean agertu ezarren, bai egon dira folkloreari lotuta, kantuetan, baladetan, aurkantetan, eta zenbait kontakizun eta ipuinetan. Yolandak Maite Franco kontalariaren eta Andu Martinez de Rituerto Tolosako alkateren eskutik jaso zuen saria. Baina izuzte ederra izan zuen Maite Francok, Iñaki Carretero eta Isabel Agirrezarobe kontalariek, bigarren kalabaza nork jasoko zuen argitu zutenean, Maitek ez baitzuen espero bera izango zenik saritua. Izan ere, lehenengo saria aste batzuk lehenago publiko egiten bada ere, beste biak sari banatze egunean bertan ematen dira ezagutzera sarituen ezuzterako. Maite onkituta eta eskertua agertu zen kontalari ibilbide luzearen ondoren hartutako kalabazagatik. Hirugarren urrezko kalabaza Dorleta Kortazar eta Imanol Arabaolaza kontalariek, Kontes Perla Dana Valentziako egitasmoari eskaini zioten, Eba Andujar kontalariak eta ekimenaren bultzatzailetako izandakoa jaso zuelarik. Kontes Perla Dana Valentzian urerauntziek eragindako kalteei aurre egiteko kontalarien elkartasun ekimena da. Dirua bilketa proposatu zuten kontalari baten ipuina telefonoz jasotzearen truke. Hasiera bertatik 10 kontalari heldu zioten elkartasun deiari, tartean Euskal Herrikoak ere bazirela. Jaialdiak horrelako elkartasun ekimena saritu nahi izan du, ipuinak eta kontalariak elkartasun bidea badirelako erakusteagatik. Beste urte batez Euskal Kontalarien topaketa kalabaza festa ederra izan zen, kontalaritzak eta ahozkotasuna bere lekua aldarrikatzen duela. Eta sarituek zioten bezala, kalabazak jasotzeak ez da berez txarra, istorioz beteak daudenean. Eta baita ere, gure aurretik esandakoari erreparatzeko eta horrekin, ikusteko horrez zeleku daukan guregan, eta horrekin zer egin gura dugun, bai geure buruari kontatzeko, bai albokoari, bai gure ondorengoa.